Iristen, 8 bikote aurten parte hartzen, 39. trikitilari gazten txapelketan Euskal Astea dela eta egiten da normalean txapelketa hau, eta beno, aurten zortez, bikote asko animatu zaizkigu. Azken bikotea aurkeztuko dizuet, gainera, iazko txapeldunak dira, Lazkao eta Arrasatetik datoz, eta 14 eta 15 urte dituzte. Beraz, txalo zaparrada bat, ez azkena, oraindik egin beharko duzu etxalo, Irati Arzelus eta Mirari Plazaolarentzat. Atxalde ondan, Amiltzen doan malko bat, bilakatzea lurruguna, irrizara bihurtzea, joango ez delaguna. Beldurrik gabe azaltzea, barruan daramaguna, musikaz lortu daiteke, hitzekin ezin duguna. Musika dugu munduko hizkuntza unibertsala, hileak puntan jartzeko gaire donoren azala. Soinu txikiaren suak bihotzarenak bezala, azken erarte bizirik sentiarazti nazala. Kontuak batez ere goizaldera, semenun Kristo zabiltza, ama askoren galdera, batez ere goizaldera, esplikatuko ditugu bertso hauen arabera. Altziratik, uari! Gogor saiatzen geragu, denoi ator eta ator,
horren beste mutil jator, datorrenik ez dugu nahi, eta nahi degunik ez dator. Eutxotxi, uari! Zer jantziko bote ditut, kaltzazturi edo beltzak, ama ondo plantxa gero, kuello eta manga ertzak, kaltzazturi edo beltzak, alare soluzio horik ez du izango ezetzak. Eutxotxi, uari! Baiezkoak ebaditu, sarritan zenbait kastigu, mutilan eska ederrak, denoi gustatzen zaizkigu, sarritan zenbait kastigu, onena nahi dugu baina hori zer dan ez dakigu. Uari, aire! Kalimotxo edo hura, hortan ez eta inbadura, berez txarra dena horrek, asko ezingo du muda, hortan ez eta inbadura, bide lagun hau dez baina maitigaz zuzaran juga.